zauden lekuan zaudela, momentu honetan zehoze jaten edo dastatzen nahi baza, horta erneon. Eta ez badala, oan dela gutxintako bazkarin bat, edo afarin bat, edo bestelako tordun bat, edo kafen bat, edo zure gustoko zehozer oroitu. Mingaina ezatzen dela ohartu. Mingainan bazterrak listua hasten da martxan. Atsegina, erneon horta. Zure arreta dastamenari. Mingaina konturatu. Usaimena gaitu nahi bali mazu, zu naizun bezala elikatu zure esperientzia. Baina horta erneon, dastamenari erne. Zeinen atsegina?